Bost, lau, Zelan guzu jartzi, bi... Hau palagunok, albiste polit bat dekogu emoteko. Badakizue, pasadan abenduen, azken zoramena kontzertu iragarri gendule. Eskerrak amon gure doguz, ze Astrako parkine txiki gelditu da. Eskendu nalakorik espero, eta eskerrik asko benetan. Horregatik erabaki dugu, hasi berri gaz batera, kontzertue leku saltatzi. Da Gernikeko San Kristobaleko parkinea gatoz, Lurgorrire. Bederatzi mila, 10.000 lagunentzako leku deko. Leku eroso haua eta seguru hau da, kontzertu hau beto disfrutetako. Sarrera gehiago jarri dugu salgai, hasiberri.eus eta Gernikeko turismo bulegoan. Eta gogoratu, gure azken kontzertu izango dela Gerniken bakarra eta repertorio berezi bategaz. Oso kontzertu berezizia izango da, ze geure susta dela. Geure lehenengo kantuetara bulteko gara. Ez galdu azken zoramena, Ekainak 7an. Gerniken.